2008. Ibañeta. Hau ez da montzonen makila. Ez da montzonen makila. Da ni ez naiz berrez lartzaba. Bera ez da berrez lartzaba. Bakit, are zizte hor, denak orai. Sorkuntza eta sorkuntza hau beteka. Benan zer ari dira horiek sabai eusotoko zahkeretan milatzen. Eskualan zerkiak krisi handan. Beti horretan zututelik. Eskuak alta, badira tirantetan zore. Larzabal berak erunda zubet pieza. Euran zerkietan ez da baino ere salbatzeko, beharko zen bizikitxara izan. Hobeki erraiteko, batek ere du zerbait erraiteko, egungo publikoari? Eta bat atxikitzeko tal. Bata berez. Horrein alemanak lagunak ditugu. Askitaz. Frantsesen presidentari behartzea. Alemanen presidenta behegatzen. Hari bizkarrak harkatzen falkonetik jotxortuko. Bola zuri. Bai, ederra, zerkia. Nera gaztean badaki gure etxetiaga zer den, buami hitzak zer efektu sortzen duen. Matalas? Matalas. Seminarizarik ez denari gehiagoa pestikorik jatzakzeko. Ibaineta. Hauri. Eta hor nabar. Baina Larzabal zer kere mantzuen erdiaronak, eta sortu berriaren aipatzeko. Kano baien denborako, eskal barne handik iban. Mauriska! Gordena izterrikin hau. Eta zo bere, Gorden. Charlemagnen soldadoak izan daitezke. Nor zaituzu jauna? Zer? Ez du nire nahi ezagutzen? Ega nahia? Bai, txanda. Hartzan hau. Hartza! Hemen! Prisondegitik alde egin dina. Nire xerra. Urko. Gaizto urko. Zer zaiok? Zerbait gertatu? Urko nire senagari? Ez, otxanda. Urko lagun hona ies egiten. Bera piso gelitu du. Baina ez zuzerako. Nola zori? Bezoten hau egiteko, hala zer uste du. Itzalean hori egiteko alegin da prisondegitik. Jakintzak, besoak ez girean ere besoak. Na preso gelitu dire lagun eta baita ere Nafagoren zerbitzariak.
Anaia, badakik zerbitzu hortako elkarrekin uztartu abena. Zori gaitzez, gure familian ez gaituko oro beretzik ari. Zer nahi du? Ire arreba, nera izpa, La Rocha. La Rocha? Zer di La Rocha duk ez dugunik? Ez nikek nahi sobera aserre adin. Bitzabi, zer di La Rocha? La Rocha amontio urratxetan sartu aduk. Mundu ratxetan, horrekin. Charlemagnen aintzindari apfel izena duen batekin. Zer? Gure resumat jabitu berri den aintzindari batekin? Gainera, Apfelekin! Ezagutzen dukaik apfel? Ezagutzen dutan Apfel usteldura hori? Hori dun Charlemagnen armadan aspiratuz jende arduratzen dena. Hori dun Nafarroa. Bere menpe. Hare ditik gure kabalak eta gure jatekoak ebasten. Haren armadaren azteko. Hare ditik guk preso sartu. Eta gurekin zenbat mila Nafar. Haren armadan lanean aritzeko. Ez atila hola uluka. Zer, ez hola juka, baldin ataskia gazoen hola aritzeko. Etxiko handera ditu nauzu? Ba, Horezka, ekazu oto itateat, ostiko ukietak gaznat. Ongita etxiko handera? Ez duk neska, ez kondu duk. Moro batuk zarako zatik eturkia unarat bizitzeat. Mauta nobraz. Ba, senarra, kibezara, presoretxako izan duk. Eta bizitzeko garezka, unarat etortu eta bere zortu. Txinera, gurekin, eta duralde dagoen ez gero, dagoela behingoan gurekin. Baina gerla bururatut ondoan, doala behar urtara. Zergatik hori. Zergatik? Zeren eta sobra kanpotiak sartzen baita gure Nafarroa. Gaur hasi dituz? Atzerikoak izan dira gure giderin jabe. Eta kanpokoak gure etxean hausi. Eta gu etxekoak kanpora gutin joan behar. Guri da kanpotiagai atak neurri zidekitzea. Bai, txusen ari. Mina gertatzen dira besterik du. Gaur egun, sobera ursak zemaita gure Nafarroko ardoan. Azteko, nire fidatzen hau nola, bideako kutu bila bizari ideaz. Horien legeatuk aurpegiak urtzea. Edo zen gizonen, salbusenak jaren egin Ugi xuri eta gazna hau nuntik dituzi etxe untan. Bagazna gure ardien esnetik, eta ugia gure landako ogi bihitik. Ugi xuri eta gazna hau, nola diteke etxe untan. Nafarro guzia goxe zitzen ari denari, eskur eta gaztenitik bizi. Apfelen fagorez gaitukola. Arek debekatutik bere soldadueri gure etxean deus hartzea. Zer du gure etxean? Apfelen gozategia? Apfel batzuetan unarat etortzen dut jateak bere lagunekin. Main hona maite baitu, gure ontasunak errespetatzen ditik. Ez gure gati baina bere gati. Zer? Irea naia. Eta irea naia. Eta ire senara. Apfelen presuner, haren basakeari haren jasaile. Eta apfel hemen errege! Bezen bat nik ere sokitzen diat gauzako lehizaiteaz. Ez ditat begiko zikina baino ikusi nahi apfel eta bere lagunak. La Rocharik ditezkek belar eman guztiak. Ugi xuri eta gazna hauken aintzin ere bizatik. To, lundu La Rocha! Ziko ez diari. Ugi xuri eta gazna hau, ken aintzin ere bizatik. Ta deizan unara La Rocha! Zer behar duk La Rocharen ganin. Deizan unara.